Gore gaur, Eunatxearen 32 urteko bilbotarra dugu gurekin, Australiatik etorri berria. Zorionak Eunat, badakigu 3. geratu zarela Australia, eta hori marka ona da. Euskal Herriko, Europako eta munduko bodyboardeko txapelduna da. 19 urte daramatza bodyboard praktikatzen eta 11 urterekin hasi zen onartuak hartzen. Eskerrik asko hona etortxagaitik eta gure denbora pixka bat eskaintxagatik. Jarraian, prestatu ditugun galderak egingo dizkizugu. Orain txapelduna zarela, zein da zure hurrengo erronka? Bueno, uste dut erronka beti dabilela hor, eta da munduko berena izatea. Txapelketetan eta kanpokaldean baita ere, ezta? Zer dago horrelako surf librea, eta hori da erronka beti, ezta? Txapelketetan pasan urtean ondo egin nuen, lehenengoa izan gero. Poza, baina baita ere jarraitu behar dut hortxe lan egiten eta lehenengoa izan baita ere kanpokaldean, ezta? Txapelketan kanpokaldean. Zailtasun bereziren bat izan duzu munduko txapelketan, batekotasunen bat agertu alda zure bidea? Munduko txapelduna izateko zailtasun asko izan ditut, ezta? Azkenean kirolari oso onak daude, brasildarrak, australiarrak, baita ere estatu batuetakoak, eta azkenean zailtasunak izan dira oso handiak, baina hor egon gara zailantzen aldi batean bestean eta jarraitzen eta horrela izan da, ezta? Zailtasunak beti daude, hoberena nahi duzunean. Badakigu asko bideratu duzu, zein da zure bidearik gogokoena? Beti dekogu egutegian, beti dekogu Hawaii, dela munduko olaturik indartsuenak eta leku oso polita, ezta? Eta niretzako da, gustatzen zaidan lekua, gustatzen zaidan gehiago. Eta non uste duzu daudela aldatu ganena? Hawaiian eta Australian behar bada, eta gero hemen sokelan. Zuk Euskal Herriko hainbat lekutan egon zara, zein da Euskal Herrian izan duzun lekurik gogokoena eta hondartzarik gogokoena? Hemen Euskal Herrian oso ondo dago eta gustatzen zait Mundaka eta Urdaibaiko aldea, ezta? Dago Laga, Laida, Mundaka, dira leku oso polita, eta olatuen gain baita ere, Mundaka oso olatu gana baita ere da. Noiz behit iztripu arriskutsuren bat izan duzu itxasoan? Bai, izan ditut, batzuk. Batzuetan, surfeatzen ditugun lekuak arriskutsuak dira zeren dekozu horrelako arrokak edo gertu. Eta goratzen dut orain dela 6 urte edo 7 urte, egin genuen bidai bat Panamara eta fondoa edo harria jo nituen buruarekin eta izugarrizko istripua izan zen, ospitalera eta gauza hori, baina izan zen aldi batean eta uste dut ez dela gertatuko gehiago. Egiten dituzun bidaietan olatuak hartzearen turismoa praktikatzen duzu? Bai, azkenean bidaiatzen duzunean, beti da, batzutan aspergarriaz, etxean geratu nahi duzu. Baina txapelketa bukatu ezkero, beti dugu horrelako 2 egun libre edo 3 egun libre. Eta, turismoa egiten dugu, ezta? Joten gara, leku batzuk ezagutzera, ikustera, hondartza politak, edo batzutan horrelako beste gauza batzuk, ezta? Museoak edo hiriak ezagutzera. Historikoki baita ere gara gauzak ikustera, eta beti dugu horrelako 3 egun, ezta? Baina beti txapelketaren ostean, lehenago behar badeko zurrelako 4 edo 5 egun libre, baina egin behar duzuna da konzentratu eta beti hondartzaren giroan egon. Bodyboard egiteaz aparte baduzu bestelako zailtasun? Bai, asko, ezta? Beti gustatu beti izan naiz kirolzalea, beti izan du saskibaloia, futbola, tenisa, horrelako gauzak pilo bat gustatzen zaizkit. Atletik baita ere, ezta? Eta baita besteko gauzak, ezta? Arte bideoan edo arteko gauzak, museoak,
argazkilaritza, horrelako gauza baita ere interesgarriak dira. Esan nahi da surfeatzea bodyboard egitea baina zailagoa dela, eta surfista txarrak bodyboard egitera pasatzen direla. Egia alda hori? Nik uste dut ezetz, ezta? Baina azkenean bi kirol desberdina dira, konparatu dezakegu, esan da dezakegu skate edo patina, badizu patinez egina, ezta? Eta nik uste dut azkenean kirol desberdina direla, bietan datuak hartzen ditugula, baina zailtasuna dela bietan dekogurrelako truke desberdinak eta zailtasuna eta beti dekozu bidea hobetzeko, ezta. Batzuetan esaten dute, batzuk pasatu egiten direla bodyboardetik surfera, egia da, baina nik uste dut baita, behar bada, beren kuriositateagatik, ezta, baina ez zailagoa delako. Nola defendatuko zenuke zure kirola? Nik uste dut kirola beti dela ona, gorputza mugitzea beti dela ona, ezta, eta azkenean hondartza ukitzea eszenari bezala, primerako gauza dela, ezta. Entzun dugu txikitatik ibiltzen zarela itsaso barruan, baina zein momentuan konturatu zinen zure kirola profesionalki praktikatu nahi zenuela eta nola? Beti da nik eukin dut horrelako, hemen institutora nik Bilbon ikasi nuen eta institutora joaten nintzenean beti nengoen horrelako asteburua ikusten, hondartzara joteko, eguraldia ikusten, aiseak eta gauza horiek, ezta. Eta institutoa nengoenean, zuen edinean, nengoen neukan horrelako patrozinioak edo babesleak, arkatu. Eta nengoen horrelako txapelketa batzuk egiten eta gauzak ondo zijoazten. Eta gero, institutua bukatu nuen, zaila izan zen, neukan horrelako bidai luzeak, imagina ezazu, orain joan behar zarela hilabete bat, Australiara. Azkenean, bueltatzerakoan beti zaila zen azterketak egitea eta gainditzea eta gauza horiek, ezta. Beraz, bukatu nuenean, behar bada nire buruan banekien profesionala izan nintzela eta nahi nuela, eta horrela izan zen, ezta, bukatu egin nuen institutoa, saliatu egin nuen txapelketa behar bada zailagoak egitea, eta ondo egin nuen, beraz, momentu hortan, erabaki nuen profesionala nintzela. Sare sozialik ere biltzen duzu, zuretzat promozio tresna honak ala distrakzio bat dira? Zer esan duzu? Sare sozialak. Sare sozialak. Nire lanaren partea da, ezta, azkenean behar duguna da dekotorrelako Facebook eta bultzatu egiten daute baita ere Twitter egitzeko, baina, ez da nik nahiago nuke beti hondartzan egotea eta beti horrelako giroan egotea, ez da ordenagailuaren aurrean, ez da. Baina, baita ere gauza polita dauzkat, ez da. Esan dudanez nire zailetasuna baita ere argazkilaritza da, eta Facebook eta horrelako lekuak ematen zaizu horrelako abantaila edo lekua argazkia jartzeko eta nola sentitzen zaren egunean eta gauza polita jartzeko baita ere. Amaitzeko jakin dugu Ararban proiektuan zerikusia duzula. Zertan datza proiektua? Proiektua pasadan urtean aurkeztu egin zuten eta guri kirolari bezala deitu ziguten. Eta nik uste nuen proiektu oso polita zela, ezta. Egiten dutena da Indonesiako, ez dakite Indonesia da badakizuen non dagoen, ezta. Indonesiako jendea ez dekotela, ez da medikuntza, ez da ikasteko bidea. Eta nik nire buruan ikusi nuen hori desbaintala ondia zela, ezta. Beraz, proiektua egiten duena da dirua hartu, edo reunir, eta gero egiten dutena da proiektu horiekin eramaten dute Indonesiara eta egiten nahi dutena da eskola bat egin eta medikuntza lekua eta medikua baita ere jarri.
leku horretan, ezta? Eta nik uste dut hori garrantzitsua da, polita, eta, bueno, espero dute egun batean horra joatea eta ikustea, ezta? Nolako umeak eta jendea dagoela ikasten eta, bueno, bizitza hobearekin. Amaitzeko gogarpen bat ikusiko dugu zure argazkiekin. Mesedez, azalpen txiki bat eman ahal diguzu. Bueno, hori da lehenengoa esan zintzenean, ezta? Gauza da, azkenean kirolean egoten zarenean beti dekozu bata helburu bezala eta azkenengo 2 urtetan bigarrena egon naiz, izan naiz, eta, bueno, momentu hori oso berezia da, ez da, azkenean lehenengo postua izan zen, munduko lehenengoa. Eta da Azoresen, Portugaliko irla polita, hotxak baina polita. Hau da, orain dela denbora asko, sopelako, hemen, sopelan, pletxean ez da, baina sopelan deko horrelako modiguan garrantzitsuak eta hori gero, ekarri zuten horrelako munduko froga bat sopelara. Eta hori izan zen podionean, ez da, ez duen oso ondo egin, baina Euskal Herriko berena bezala eman zidaten horrelako txapela eta gauza polita, ez da, hemengo gauza polita. Hau da, telebistan egiten horrelako, galdetu zidaten nola hilin behar den olatu bat hartzeko. Eta izan zen Madrilen, beste laguna da Marina Nava, baita ere windsurfeko txapelduna dela. Eta bestea ez dakit Julian, ez dakit nola den bere izena, baina Televisión Española da hori, plato de todo deporte. Eta gauza polita baita ere dira, azkenean kirolari bezala batzutan egoten zara horrelako lekuetan eta urduri jartzen zara, baina gauza polita baita ere ez da, azkenean jende pila zabatzen duzu, esperientzia polita eta baita ere zure kirola aurkeztu bestearentzat. Hau da, barregarri, ez dakiz egin nuen momentu honetan, baina behar bada aurkezpen bat, ez da beti urtean zehar egiten ditu horrelako aurkezpenak izaten nola izango den egutegia, zein dekodan, zeineko frogak dekodan nire buruan hobe edo ez, eta hori da bat basketimrekin, ez da, hori da Euskal Kirolarien fundazio garrantzitsua, eta oso ona gainera, degogula faduran. Hori da Brasilen, podio bat, bigarrena hori izan zen, behar bada azkenengo urte honetan, hauetan, sentitu egin nuen horrelako gauza polita podioneran ailegatzean, ez da, joaten nintzen txapelketa batera eta iba podium, eta joaten nintzen horrengora eta beste podium bat. Eta hori izan zen, urtengo bigarren podionera eta oso garrantzitsua izan zen niretzako zenengoen horrelako, munduko tituloaren atzekaldean, ez da, eta momentu berezia baita ere. Lehenengoa da oso niretzako berena, Neymar Carballo, gero horia, kamiseta horia dekoten adira Natasha eta Isabela, eta denak aurkaria, baina baita ere lagunak, ez da. Hori txapelketetan zaila da, ez da, zer dira uran dira aurkariak eta gero kanpokaldean dekogu momentu politak eta baita ere lagunak dira. Hori zarazkina. Hori da. Eta beti ikurriña, beti ikurriña nirekin. Beste batzuek, atletiken kamiseta, jazten. Zer ingo du atletikek, gaur? Irabazi bai, baina ze? Bibat, atzo deitu zidaten aldizkaritik, eta esan gauza bat, edo animatzeko gauza bat, eta gero emaitza. Eta nik esan duen bat, bi. Bat, ez da teniendo en cuenta que el Atleti dela kanpokaldeko taldea.
beraz ikusiko dugu, ezta? Urduri zaudete edo? Bai? Bueno. Egin behar duzuena da disfrutatu momentua, Telebistan eta disfrutatu. Galdezkero nik ez dakiz dela netorrik izan dira, Bueno, pentsatu behar duzuena nik azkenengo frogan hori Azorizora joaten nintzenean nengoen lehenengoa, baina horrela, azkenengo froga oso garrantzitsua izan zen, ezta? Ze nuen munduko txapelduna ona ekarri eta munduko txapelduna izatea, edo ez. Eta nire buruan imagina ezazun mila gauza pasaz zidaten, si pierdo, que horror, si gano, no, eta azkenean nire fokoa izan zen momentua disfrutatu, ezta? Ona ia zen hor egotea, nik uste dut atletiken gauza hori da, ezta? Nik uste behar duguna da, momentu berezia dela guretzako, todo lo que hemos estado viviendo, denak horrela gorriz eta txuriz jantzea, eta hori dela, ezta? Momentu polita. Eskerrik asko, ezta? Ja?